Aucha.info. Gaur bilduko gara Jorgeren askatasun aldarrikatzeko. Duela urte beteia espetxean dagoelako modu preventiboan. Duela urte tapiko askatasuna berreskuratu zuela, bete duia Jorgek 13 urtetako kondena bat beste kausa batengatik. Kalera atera zenean, bapateko lekuko bat atera zen, esaten zuena duela 15 urte ikusi zuela beste Iñaki Beaumont beste pertsona bat atxilotu zuten momentuan, eta testigantzara hori dela eta bere garaian artxibatutako kausa berrireki dute eta berriz ere orain epaituko dute bere garaian artxibatutako kausa horrengatik. Eta aldezarretik eskatzen duguna da lehenik eta behin Jorgeren kaleratzea, hau da, modu preventiboan dagoia duela urte eta hilabete bat inguru, gainera dispertsatua dago, horrek bere familia eta senideentzat suposatzen duen guztiarekin, gainera ikusten ari da ez dagoela errespetatzen ari inolako baldintza edo berme juridikorik, ez? Duela 15 urteetako lekuko bat ateratzea eta horrekin bakarrik irekitzea berriz ere kausa ez du inolako bermerik agerian uzten. Eta prozesuan bertan ikusten ari garen hori, susmoa dugu edo kezka dugu epaian ere gertatu daitekela, ez? Hor, bere kontrako epai bat ateratzea, inolako benetazko froga edo akusazio, osea, hori, froga sendori gabe. Epaiketa dela eta epaiketa izango da apirilaren 4 eta 5ean, hilabete bat atzeratu da lekukoarekin ezin zutelako kontaktatu, eta hori, apirilaren 4 eta 5ean egingo da, eta nahi dugu egun horietarako mobilizazioak deitu. 4an egingo dugu egun osoko zera informazio egun bat, nahi dugu auzo guztiak jakitea Jorge Olaizi gertatzen ari zaiona, eta nola epaitzen ari diren zeberme juridiko gutxirekin, eta 5erako beste mobilizazio bat deituko dugu auzotik gobernu delegaritzara dijoana.